bide honetan ikasiko dugu nola kalkulatzen diren asintotak. Bueno, hiru motako asintotak daude. Asintota horizontalak, asintota vertikalak eta asintota zeilarrak. Lehenbizi marraztuko ditugu GeoGebran funtzio hauek eta ikusiko dugu ze asintotak dituzten. Lehenengo funtzioa ikusten duzute bi polinomioen arteko zatiketa dela, baina bilei dira lehenengo mailakoak. Bigarrenean beste bi polinomioen arteko zatiketa, baina zenbakitzailea bigarren mailako polinomio bat da eta izendatzailea lehenengo mailako polinomio bat. Eta hirugarren funtzioa ere bi polinomioen arteko zatiketa da, baina zenbakitzailea 0. mailako polinomio bat eta izendatzailea lehenengo mailako polinomio bat. Lehenengoa adierazten dugu eta bai, ateratzen zaizkigu asintota horizontal bat eta asintota vertikal bat. Asintotak adierazten digu direla i berdin iru asintota horizontala eta ixa berdin minus lau asintota vertikala. Bigarren funtzioa, esan dugu bigarren mailako polinomio bat zenbakitzailea eta lehenengo mailakoa izendatzailean, ere bai ateratzen dira bi asintotak, baino bat ateratzen da asintota vertikala eta beste bat ateratzen da asintota zeilarra. Begiratzen badugu zein den aterat diren funtzioak, asintota zeilarra da i berdin 0,5 isa gehi bat eta asintota vertikala isa berdin bi. Eta hirugarrenean, hau ezagunagoa da, ateratzen da asintota horizontal bat dela ixardatza, i berdin 0, eta asintota vertikal bat, i berdin, x berdin, bost. Nola kalkulatu asintotak adierazpen analitikoekin abiatu? Suposatuz oraindik ez dakigula zein diren irudiak, ba, guazen kalkulatzea asintotak. Asintota vertikala kalkulatzeko, funtzioa infinitu egin behar da asintota den lekuan, hau bete behar da. Funtzioa bipolinomioen arteko zatiketa, beti egongo da bipolinomioen arteko zatiketa, atera berdu infinitu, plus edo minus, hori berdin da. Hau da, izendatzailea 0 izan behar du, zerbait zati 0 infinitu delako. Orduan, isa berdin A puntuan, asintota dagoen puntuan, izendatzailea 0 da. Orduan, gure adibidetan, bueno, iru isaken bozati isa gehi lau berdin 0, egiten badugu isa da minus lauen. Eta orduan, isa minus lauen, ateratzen da, limitea ateratzen dela plus eta minus infinito, segun zealdean. Baina, asintota, vertikala da isa berdin minus lau. Bigarren funtzioan, izendatzailea da lau isaken 8, orduan lau isaken 8, isa berdin bi puntuan egiten da 0, orduan limitea bi puntuan egiten dugunean, aterako zaigu plus edo minus infinitu. Eta hirugarrena, i berdin basati isaken bost 0, isa berdin bost, da asintota vertikala, eta puntu horretan isa bostera doanean bai eskarretik eta bai eskubitik, ateratzen da limitea infinito. Asintota horizontalak dira, limitea egiten dugunean isa infinitoruntz doanean, plus edo minus, eta ateratzen zaigu zenbaki erreal bat. Eta zenbaki horre erreal hori da egiten duguna asintota. Asintota horizontala izango da i berdin a balio hori. Gure adibidetan, lehenengoan, limitea planteatzen dugu, iru isaken bozat isa gehi lau, infinitoa zati infinitoa ateratzen da, baina zati isa egiten bai izendatzailea eta bai zenbakitzailea, ateratzen zaigu iruken bozati isa zati bat gehi lau zati isa, hori da iruken 0 zati bat gehi 0 eta ateratzen da iru. Horrek esan nahi du, iberdin iru, azuzena asintota horizontala dela. Bigarrenean, gauza bere egiten badugu, limite ateratzen zaigu infinito. Horrek esan nahi du, ez du la asintota horizontalik.
Eta hirugarrenean, limitea egiten badugu, hau ez da indeterminazioa, ja zuzenean 0 ateratzen da, asintota horizontala orduan iberdin 0 zuzena da, hau da, abziz ardatza, lehen komentatu dugun bezala. Asintota zeiarra. Asintota zeiarra zuzen bat da. Orduan, zuzena, suposatuko dugu dela, iberdin aixa gehi B eratakoa. Orduan, A eta B kalkulatuko ditugu eta horrekin jakingo du asintota zeiarra zein den. Badakigu asintota zeiarra dagoela bakarrik bigarren adibidean, lehenengo adibidean asintota horizontala eta vertikala dagoelako, hirugarren adibidean ere asintota horizontala eta vertikala dago, eta bigarren adibidean asintota horizontalik ez dago, eta orduan agian asintota vertikala egon daiteke. Bueno, irudiagatik dakigu asintota zeiarra dagoela, orduan kalkulatuko dugu. Eta adibide bezala jarriko dugu bigarren adibidea. Hori kalkulatzeko, A kalkulatzeko, kalkulatu behar da limite hau. Dela, isa plus edo minus infinito era dihoanean, F isa zati isa. F isaren abadak igu infinito dela, baina zati isa egiten badugu, ja agian aterako zaigu zenbaki bat. Eta B kalkulatzeko egiten dugu, funtzioari kentzen diogu lehen atera zaigu nabider isa, hau da, zuzenaren lehenengo zatia eta horren laterako zaigu B, bigarren zatia. Bigarren adibidean, egingo dugu asintota zeiarra, kalkulatzen dugu A, funtzioa zati isa, jartzen dugu funtzioa zati isa, Beko izendatzailea lau isaken sortzi eta isa, biderkatzen dira, lau isa berbiken sortzi isa gelditzen da bian, eta limite hau egiteko, osea, adibidez beste erabatea egingo dut, bi isa berbi gehi bost, pues gutxi gora bera da, bi isa berbi. Eta lau isa berbiken sortzi isa, gutxi gora bera da, lau isa berbi. Hau gertatzen da bakarrik isa infinitora di joanian, hau da oso oso zenbakia handia denean. Zatik eta hau simplifikatzen da isa berbi eta isa berbi, eta gelditzen da bi laurden dela bat miren. Horrekin badaukagu A zenbakia, orduan badakigu asintota zeiarra izango dela bat biren isa gehi zenbaki bat. Orduan, zenbaki hori kalkulatzeko, B zenbakia kalkulatzeko, egingo dugu bi isa berbi ken bost zati lau isaken sortzi, hau da funtzioa, ken bat biren isa. Hau da, asintota zeiarraren lehenengo zatia. Malda eta isa. Orduan, kalkulatzen dugu limitea, hortarako, pues, MKT bilatu behar da, dela lau isaken sortzi kasunetan, orduan, bi isak berbi gehi bost berdin gelditzen da, eta hemen, ken isa, biderkatu behar dugu, ba, bi isaken laukin. Eta, limite egiten dugu, beti zerbait simplifikatu behar da, bi isa berbi eta minus bi isa berbi kasunetan, gelditzen da, zenbakitzailean bost gehi lau isa, eta izendatzailean lau isaken sortzi. Eta limite hau edozein erara eginda, eratzen da lau zati lau dela bat. Orduan, asintota zeiarra, bigarren adibide honetan da, iberdin bat biren isa gehi bat. Baina badago, bueno, lehenengo gauza, asintota horizontala baldima dago, ez dago asintota zeiarra. Eta asintota zeiarra baldima dago, ez dago asintota horizontala. Baina gerta daiteke, ez egotea ez asintota horizontala eta ez asintota zeiarra. Infinito ora joatea edo adar paraboliko bat ateratzea. Orduan, beste ara bat asintota kalkulatzeko, asintota horizontala eta asintota zeiarra kalkulatzeko, da zatiketa egitea. Orduan, egingo dugu, bigarren eta hirugarren adibidetan, adibide bezala, bi isa berbi gehi bost zati lau isaken sortzi planteatzen dugu, eta gu irizen laguntzarekin ateratzen zaigu dela bat biren isa gehi bat. Justu hau da asintota zeiarra, bale? Ondar bat dauka, baina ez da importa, gure asintota zeiarra hau da. Ondar hori gero ondo aterako zaigu eta horreko zaigu kolokatzeko funtzioa. Eta bat zati isaken bost funtzioa, ere bai guiri zen laguntzarekin egiten dugu eta ateratzen da 0, klaro, ez dago nene isarik, orduan 0. Orduan, badakigu asintota zeiarra ez dagolako, ez dagola, isa ez dagolako, baino bai asintota horizontala dela iberdin 0, hemen dagoen zenbakia.